Kaixo, hemen jarraitzen dugu bi jokalditako xake mateekin. Eta, bueno, hau da urrengo ariketa. Vale, hemen egingo duguna da, xake mate aurkitu, erregari behartuz, izango duen, errege baltzari behartuz, izango duen jokaldi bakarra egitera. Ikusi dezakezuenez, errege baltza, ez du nora mugitu, eta non bururatzen zaizu izan litekeela xake matea. Niri bururatzen zait, atxe bostean izan daitekeela, eta nola? Lehen esan dugun bezala, behartuko dugu errege baltzari edo beltzak daramaten jokalariari izango duten jokaldi bakarra egitera. Orduan ikusi, erregina F5 mugituz, beltze duten jokaldi bakarra da poia mugitzea, eta orduan G-lauko poiaren laguntzaz xake mate ematen dugu H5 laukian. Vale, hau kuriosoa da. Eta hain errezigusteko xake matea. Zaldia sakrifikatuko dugu. Eta diagonaleak kontrolatzen ditugulako izango da xake matea. Orduan, zein da lehenengo jokaldia, dama C2 jake ematen dugu. Horrekin diagonala kontrolatzen dugu, beraz, lauki horiek kentzen dizkiogu errege beltzari. Beraz, zer gertatzen da zaldia jaten badu? Alfila jake emango diola. Eta xake mate izango dela. Bai erreginak eta bai alfil zuriak diagonal horiek kontrolatzen dituzte, eta errege zuria ere importantea da, garrantzitsua da, beste bi lauki hauek kontrolatzen dituelako. Baina hemen, zaldia jatetik aparte, badago ere beste jokaldi posible bat, jokaldi bakarra da, zeren eta ikusi lauki hau zaldia kontrolatzen duela, da erregea bera eramatea. Eta orduan berriz ere alfilak, xake emango du nun, G3 laukian. Vale. Hemen ikusi dezakegu errege beltza ezin dela berantza bajatu, laugarren hilara arantza bajatu, bai erregea eta bai erreginaren dominioa dela eta ezin da gorantza egon erreginak 6. hilara kontrolatzen duelako. Beraz, ikusi nola saiatu zuen kabuz aurkitzen, xake ematen dugu, beltzek bi aukera bi bakarri dituzte, zer gertatzen da ona badoa, nun dago xake ematea, alfilarekin ez ba. Eta garrantzitsua, gorriz markatu duenan laukia ikustea, zaldia kontrolatzen duela, eta beste ihesbidea errege zuriak. Eta zer gertatzen da D5 barik F5 badoa, nun da xake ematea. Orain zaldiaren laguntzaz, F6 laukian, xake izango da, eta ezin da erregina jan, zaldiagatik defendatua dagoelako, xake mate eman diogu.
Vale, hau berriz ere errazagoa da. Eta eskilararen metodoa jarraituko dugu. Dorre hau printzipioz C zutabean mantenduko dugu. Erregea ertadine C zutabetik eskapatu. Orduan beraz, zer egin beharko dugu? Erreginarekin B zutabea sak eman, eta zergatik B3an, ez ortopatzeko dorraren bidea. Bi aukera dituzte beltzek, A6 edo A5 eramatea, baina bi kasuetan, dorrea A4 eraman da, sak emat izango da. Vale. Garrantzitsua errege zuriak lauki horiek kontrolatzen dituela. Beraz, errege baltza A zutabeti bakarri mugitu alda. Orduan izango da sak ematea dorrarekin alfilaren laguntzaz. Bururatzen zaizue zer egin dezakegun hori lortzeko? Nora mugitu beharko dugu alfila? C5 eraz, horrekin. A7 laukia mehatxatzen dute. Eta kontuan izan, lauki hauek erregea kontrolatzen zituela, eta lauki hau alfilak. Beraz, erregeak, alfil C5 jokatuta gero, erregeak ona mugitu aldu, edo peoia ona mugitu aldugu, ez ba? Bi kasuetan, peoia mugitzen badugu, A7an janda, sak emat izango da, eta errega mugitzen badu, A7an janda ere, sak emate da. Vale, hemen berriz ere eskilararen metoda jarraituko dugu, dorreak zutabe hau kontrolatzen du, kasu honetan ere peoiak lauki hau kontrolatzen du, peoi zuriak, F6ko peoiak, eta hori ere garrantzitsua izango da. Orduan, hemen argi ikusi beharko litzateke, lehengo jokaldi izango litzatekeela erregea H zutaberantza bultzatzea. Beraz, sak ematen dugu G laukian, eta bi aukera ditu, ez ba? Beltzak, zer gertatzen da H0 badoa? Eskilararen metodoa jarraituz, dorrarekin sak emate. Eta zer gertatzen da H7 badoa? Bi era desberdinetan eman dezakegu sak emate. Bat da peoiaren laguntzaz, lehen esan dudan bezala, G7 laukian. Baina hemen ere aldi berean, erregina H5 mugituz, sak ematea ematen dugu. Hemen amaitzen da bideoa.